Buongiorno, Joseba, ciao. Bueno, ez gaude Italian ez. Gaurkoan ere Beasainen gaude. Iker Markinez naiz eta Kaxolako sukaldaria. Gaurkoan nola ez, errezeta berri batekin eta lasaina barazki eder bat prestatuko dugu. Zatoz teineriekin. Bueno, barazki lasaina. Bai, gaurkoan errezeta osasuntxua, divertigarria, familian egitekoa. Nik uste dut dena duela, errezeta honek. Osagaiak hasteko barazki lasaina denez, barazkia beharko ditugu. Guk hemen suertea handia dugu, gure mendarte baserriko inanki intxaustik ekartzen dizkigu astelenero, eta asteazkenero barazki freskoak bere baratzatikan. Baina zuek zuen gustoko barazkiak erabili. Ni gaurkoan, tipo laza nauria, bainak, kalabazina, gureak, hemengoak, bertakoak. Nola ez, barazkien ondoren datozte beste osagaiak, bexamela, pasta, gaurko pasta oso berezia da, ez baita erositako pasta, baizik eta egindako pasta. Eta baita ere, hauek ekartzen digu gure beinatek, behi gazta zoragarri bat, honekin ingo duna da, gure azken ikutua eman gure lasainari. Errezetaren lehen pausoak izaten dira, barazkiak garbitu, sailkatu, eta guztia txikituta jarri txukun-txukun. Ondoren, barazki guztiak erretilun edo zartagin zabal batean botako ditugu gurin pixka batekin. Eta hauek, 10-15 minutuz erregosigo ditugu zu ertainean. Adi, trukotxo bat. Barazkiak goxatzen dituguenean, puntu perfektua da orain ez dienen zanpatuta egoten, baizik eta bakuitzak bere testuraren mantentzen duenean. Momentu hau izango da, botatzen dioguenean gure bexamela. Botako dizkiogu 3 edo 4 kazokara bexamel. Eta farsa edo relleno hau egingo duguna da, posten ipini. Aurreko egunean ere egitea posible da. Urrengo egunean ala askoz ere erresago egingo baizagu montaia. Orain pastaren egosketarekin joango gara. Askotan galdetzen digute, Iker, zenba denbora pasta egosteko garaian? Gure kasuan, nola guk egindakoa dan eta guk ematen digun gure egosketa, gaurko lamina hauek 8 minutuz egosten ditugu, eta nola ez, ura eta gatzarekin. Pasta uretatik atera, oztu oso garrantzitsua baita, uretan oztea, bestela itxatxi egiten da. Eta orain, lasainaren montaiarekin joango gara. Hau izaten da, famili giroan gehien gustatzen den partea. Denak parte hartzeko inungo arazorik ez bai dago pauso honetan. Ez dago xurik, ez dago labanarik, beraz, txeko txikienak ere egin dezake parte hau. Orduan hasten gara, lehenik gure erretiluan guk gaurkoan kristalezko bat hartu dugu, eta bertan iken dituguna da, pare bat goilaraka da tomate, etxeko tomatea jarri. Mentxaigera, gure lasaina zoragarri hau egiten, ikusten dezute egindako barazki krema eta bexamelaren krema hori egin detela mangatxo baten jarri. Jendek oso, ostras, hoi bai ideia ona. Horretarako egiten dugu, jendeak ideiak eukitzeko zuen etxetan eta baita ere, olako platera prestatzen dituzuenean, erresago izateko eta pereza gutxiago eukitzeko. Beraz, ikusten dezute horrela ongi zabaltzen dugula gure bexamela eta gaina txukunago. Orduan juten gea, kapaz kapa, gure lasaina dena osatu arte eta guk ematen diogu nahi dugun neurria. Hortu dugunean gure lasaina gure neurri perfektuan edukitzea, egingo duguna da, bexamel fin horrekin dena estali egingo dugu. Hola, dena txukun, dena estali. Azkin ikutua aiatu da, eta horretarako nola ez. Esan bezala, gaztai zoragarri bat goierrikoa, beinat, teieria gaztaiak mutilloan. Zoragarria, egi da, olako lana egin ondoren. Hartu eta gazta kaskarra bota ezkeo, nik uste dut, pena dala, sukaldean egindako ordu guztiak eta saiakera guztia, horri ez, amaiera borobil bat ematea. Beraz, gaztai hartu, birrindu, gustora, zuen gustora. Ni normalean, gaztaiarekin, tope. Azkenei asko gustantzate, goran egiten duen geruza hori, bai kolore aldetik, eta bai usai eta zapore aldetik. Beraz, lasaina bukatuta, baino lehenik labera sartuko dugu. Eta listo, bokatu dugu. Gaurko lasaina ez da ohikoa izan, ez da betiko
altura duen mazakote betiko karratu hori baizik eta egin dugu lasaina arin bat, goxoa eta osasuntsu bat. Eta badakizute, nun gauden, Beasainen kaxolan. Agur!